Etxetik lanera noa nahiko manso, Reala 4-1 galdu zuen atzo. Hortxuk dugu efemeriden atala, eta oin primizia badeko saio barri bat, atal barri bat deko lehiak eta berezi bat. Eta horretarako beste Asier bat, hemen Asier asko dauz klubien. Eta berak monta dago lehiaketia, berak espikauzko ze lehiaketa klasetan. Bai, bueno, lehiaketa bat egin dut. Bueno, pizkat Laixiar erratireko bere tonuen ez. Eta gauzie da, bueno, ontxe introa ipiniko gu eta pizkat azalduko txuet ostien zelan izango da, baina lehiaketa bat izango da lehengo mai inguruen pizkat ikusiko dugune aber erantzune seinaldan izen, eta gero sare sozialetara botako dugu galderie eta eurek erantzun. Gauzie da, dekogulea sari bat. Eta pizkat, nik uste lehena izeterakoen igual pizkat komplikau izango da, baina ikusiko guaber zelan duen aurrerantzien. Orduan ipiniko tintrue, eta azalduko txuet zelan joango dan asuntu, bale? Intrigia. Ator kantari Oier. Bueno, eta hori, gauzie da, dekogule lagun bat, Oier deitzen dana, eta bera oso tipo maju da eta lan, baina abestu justo ez da egiten oso ondo. Orduen, berak abestuko dago abesti bat, kaskuek ipiniko txeguz, kaskuek ipiniotziaz, eta abesti bat ipiniotxet. Orduen, berak tarare hauengo dago. Tarare hauengo dago, eta orduen, zuek asertau biharko dozue, ze abesti dan. Eta etxetik bebai. Facebook, YouTube edo Twitterreko Twitterretik. Facebooken eta YouTubeen bideo bertako iruzkinetan, hasieran traola ipinite eta gero kantari A, eta gero ondoren ipini bida erantzune. Eta Twitterren, bardin, zelan da, en el hilo, zelan zaten da? Bai, Arian, hori da. Erantzunetan. Erantzunetan, hori da, bueno, bai, karo, hori da. Orduen, ipiniko dut, bera, abesten, pizkat komplikau dau, zetik, laguneri eta erakutsi otziet eta ez da baino kasertau. Baina, gero, pista batzuk emongo duaz, eta ber, asertetan dozuen, bale? Bale. Oso zail badau, astien zier, sare sozialetan, jungo gara pista barrizek emote. Eta igual beste zatitzuren bat ipintzen, ez dakizer. Lehenengo disfrutau, abestizetaz, 30 segundo dia. Eta gero, ikusiko dugu. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ta na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Gogoratu parte hartzeko jarri Traola kantaria eta jarraian zuen erantzuna gure sare sozialetan. YouTubeko iruzkinetan, Facebooken edo Twitterren. Zer abesten du Oierrek? Bueno, hori izen da. Pizkate fallo egon da hor. Nik idea izteko, ze izen da nori. Vale, barriro ipintzen saiatuko naz, baina lehengo pista batzuk emongo txuetaz, bale? Vale, abesti honen taldie ja ez da existituten, ja bukatu zen euren epokia. Abestian protagonista edo abestian protagonista animalia bat da, bale? Eta, a ver... Existitzen talde bat, eta protagonista animalia. Hori da. Oso abesti mitiko da, ez jun, oso abesti Euskal Herrian, oso abesti mitiko da, txosnetan oso entzune, eta, erromerisa batzutan igual bebai, eta, pizkat hori. De la época, pentsau, abestizia mitute, talde desagertute dagoela. Barriro ipiniko txuet, bale? Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ta na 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 na.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Zero idea. Bat bez, osea, pista gehiago eman bida. Victoria Telen katuen testamentu, baina Izen alda, bueno. Animalioa da, katue. Bai. Esan da, osea, esango dugu taldie euskal rock taldie esala. Niri Vale. iruditzen. Orduen, pizka pentsetan, zer izen alda. Eta oso rekortzen batzue. Katuen testamentu epora dau, ez dakit besteren bat egon da. Txuriko, pintxo, baina horreki ez dakit. Euskal rock talde bat. Berritxarrak izelik taldie, ez da biela, ja... Ez dakit. Berritxarrak eze animalik handu danotzo. Ja, igual berritxarrak pizkat harintxu hau desagertutako talde bada, Berritxarrak oso ontsu da. Ah, Orduen. Vale, nik ustot bak itera zin izan da. Bai, aldozu esan, Bai, claro. bai, seguro. Bai. Bueno, Gaur esango zu zein dan, edo... ez, zuk aldozu esan da, zuk jende zure pentsauko zure. dau. Osa, piniko gusarietan, oierren hau dizue, eta jendiek jundeikela esaten. Osa, zuk aldozu esan baten bat, baina alda izen edo ez. Zuk esan dozu bai, hau, bakatuen testamentu, bai izen alda. Ja. Nik esango nuke... Izen alda? Zue zer dinozue? Bai. Bai, izen aldala, ez teko zue, ni puta idea, Nik ez? ez dekot idearik bez. Idearik bez. Rock Ez talde bez. bat iruditu date, baina... Ja. Hainbeste, Baina bestize... Bueno, alan dabe pista jungo gara esaten Nik hastien. ustot, Kodigo Da Vinci hau baino horreza izan zela. Babitu, esango txut gauza bat, oierrek ipini ben benetako esmerue ondo kantetako. Así que, bueno, Ondo urrengoen zuzenin ekarriko. urrengoen zuzen ekarko, hori da. Bai, eta beste bari, hau da. Bueno, azierre esan duzu moduen, beraz, entzuliek, aukeri edeko zue sare sozialetan zein kanta dan esateko, eta Hori da. Gero irabazten dagoen artien saritxo bat emongo dugu. Bai, Gazta Asanbladak donauniko kamiseta bat, izango da saria. Erto, oso ondo lehiak eta negaz. Bai, Baina, benetan harritzekue. Eta aurrera ingo dugu, musika pultsu bat entzun, eta beste atal bat edeko gorintzain. Gogoratu parte hartzeko jarri Traola kantaria eta jarraian zuen erantzuna gure sare sozialetan. YouTubeko iruzkinetan, Facebooken edo Twitterren. Zer abesten du Oierrek?